ongi etorria Katik Zetara saiora, otsailaren 20an intsumizioaren 25. urte hurrena ospatuko da. 1989ko otsailaren 20an lehenengo intsumisoak agertu ziren publikoki, belaunaldietan emango zen mugimendu anitzari hasiera emanez. Aztarna sakona itzi du Euskal Herrian mugimendu horrek, baina egia da historian zehar intsumizio eta desobedientzia ekimen eta ekintza ezberdinak eman direla gure herrian, Euskal Herrian. Eta gaurkoan iraganera eta oraingora ere begira jarriko gara. Hori izango da gaurko gure gaia, baina lehenik eta behin ohikoa dugun bezala kokatu dezagun gaia. Legea edo arau baten aurka egiteko erabilitako praktika da desobedientzia. Desobedientzia molde eta aurrekari ezberdinak ezagutu dira historian zehar. Desobedientzia guztiak testu inguru ezberdinetan garatu izaten dira. Euskal Herrian intsumisoek burutu dute desobedientziaren agerpen zehatz eta baliagarriena azken urteetan. Soldaduzka nahita ez egin beharra amaitu zen, baina bide luzea dute oraindik armadarik gabeko gizartean nahi duten mugimenduek. 2001az geroztik, profesionalak dira Espainiako eta Frantziako armadak. Baina ordu arte, derrigorrezko soldaduzkan oinarritzen ziren. Hainbat arrazoik eragin zuten armadak profesionalizatzea, baina intsumisoak ere lagundu zuen nahitaezko soldaduzka bukatzeko. 2001an apaldu egin zen mugimendu antimilitarista. Baina Euskal Herrian historian zehar intsumiso eta desobedientzia ekimen ezberdinak eman dira. Demoak, itoizko solidarioak, giraldiak, tartalariak, arrantzaleak, Donostiako bulebarreko irudiek, Ondarruko zubi arreztiak, Iruñakoak, Oiartzun Zabala izan zuten aurreko urtean. Estatuek indarra eta biolentzia erabiltzen jarraitzen dute. Gizartea eraldatzeko desobedientzia izan daiteke irten bidea? Bake garaia da, baina inoiz baino biziago dago Euskal Herrian desobedientzia. Gaiari heltzeko asmoz, baditugu gure lau solaskideak prest bertan eta aurkeztu egingo ditut. Alde batetik, Javi Fernandez, Kakitzak taldeko kidea, Gabon eta ongi etorria. Rafa Sainde Rozas, intsumisoa eta intsumisoen abokatua ere. Ander Eguren, Ken Mokeko kidea ere. Eta Zigor Olabarria, Eleak mugimenduko kidea. Ongi etorriak eta Gabon. Gabon. Bueno, esan dute bideoan, ez? 2001ko abenduaren 11an, bertan bera utzi zuen Espainiako gobernuak zerbitzu militarra egiteko agindu hori. 25 urte bete dira lehenengo intsumisoak publikoki agertu zirela. 10 urtetako borroka edo 10 urte baino gehiagoko borroka izan zen. Zein balorazio egiten duzue 25 urteren ostean? Javi, zaila da, asperen egin duzu, baina lehenengoa izan zarenez, zurekin hasiko dugu. Balorapenen ikustut nahiko baiezkorra dela, ez da? Hasiera batean guk hasi ginenean lanean hor intsumisioan, ez genuen espero inbeste arrakasta eta gero lortu genuen. Azkenean soldaduzkarekin bukatzean ikustut azkenean intsumisioaren lorpen bat izan zala. Igual, esaten zuten garai hartan, hori azkenean soldaduzka egin zutela soldaduzka profesionala edo, baina, desde luego, bukatu genduen horrekin, gutxienez 10 urte lehenago edo gehiago igual, hori bai lortu genuen, aurreratzea paso hori edo. Eta gero horretaz aparte, baina gure ustez lorpenik handiena izan zen batez be, zabalduin genuela gure mesua, azkenean gure mesua zen mesu antimilitarista, antimili baino gehiago dela, eta nik uste dut hori lortu genuela, batez be garai hartan, eta azkenean horregatik bertuta izan ziren, kentzeko soldaduzka. Azkenean ikusi zuten gure jarrerarekin egiten ari ginena, estatuarik kriston mina egiten ari geniola, eta hori zen gure asmoa, orduan horregatik nik uste dut nahiko ondo, gainera orain denbora pasata eta ikusten nola dauzen gauzak, nik uste dut azkenean izan zela oso, ikusten duzu igual, arroz edo, porque momentu enten horretan azuta, igual ez zara konturatzen, baina gero ikusten baduzu denboraz, ikusten duzu, joder, kristona izan zen, no? Rafa, horrela ikusten duzu ere 25 urteren buruan? Bai, horrela ikusten dut, eta zerbait esateagatik bizkate osatzearen izango nuke, lorpena berez balio, lorpen horrek berez balio handia izan balu ere, zer bezalakoa nola ere, gauzak nola lortu ziren, hori garrantzia handikoak izan ziren. Ze gauza bada, soldadutzarekin amaitua izatea, nik esango nuke ez dakizela
ikusiko duzu zuek, baina militarrek eta gobernuak ja bere agendan bazuen aurrikusita, zuaduzekin ikustea hauzen Europatik zetorren bolada, baina igual aurreratu egin zen, aurreikuspen hori aurreratu egin zen 10-15 urtetan eta batez ere, desobedientzia zibilaren bitartez lortu izana. Horrek ematen dio balio handia lortu zena bezain bestekoa gutxienez. Beraz, Ander, garrantzitsua biolentziarik gabeko desobedientzia izan zela, eta horrek ere mugimendua indartu egin zuela, eta gizartearen babesa edo onarpena jaso. Bueno, hori alde batetik, ez da? Hori oso argi dago, gainera horrela izan zalako, ez izan beste moduko, ez da? Da pur bat gehitzeko edo osatzeko hori lorpenak edo lan, pentsa behar dugu ez bakarrik berton izan zirela olako lorpen handiak, ez da? Ez bakarrik soldautza amaitzea, ez bakarrik zabaltzea debateak, ez bakarrik erabiltzea modu batean, pentsa behar dugu Hego Ameriketan esate baterako, edo Europan beste leku batzuetan bebai geu izan garela eredua. Da ez da prepotent izatea edo olakoa. Geutzako bebai beste batzuk izan dira eredua, geu ez dugu asmatu ezer. Igual praktikan ipini ez da izan inun hain gogorra, hain handia eta hain itzala, ez da? Baina pentsa behar dugu geu ikasi gendula beste eredu batzuetaz, da beste batzuk ikasi dabez geure ereduaz, ez da? Hori bebai beste lorpen itzala da juten magara horra Kolombiara, edo Ekuadorrera, Perura edo lan, Paraguaiera esate baterako, han egon diraz beste mugimendu batzu, beste burruka batzuk, ojesioaren inguruan edo antimilitarismoaren inguruan, da horretaz arro egon bergara ikusitza, geu emun dugula beste pausu batzu beste batzuentzako, ez da? Zigor, eleak mugimendutik zatoz, hau da, intsumisioa pizka bat, ezen duen bizi izan horrela, baina guztu duzu, eta askotan, asko idatzi da gertatu zanaz, 25 urte hauetan, 20. urte urrena dela eta liburu batzuk ere plazaratuak izan dira, eta askotan aipatu izan da, desobedientzia zibilaren alde intsumisioaren apostua eredugarria izan zela. Zukorrela ikustu duzu izan zela? Nik nintzen egon sartuta eta nintzen izimitu izan, baina bai bizi izan nituen mugimenduaren azkenen urteak laguntzen, inkluso ekintza batzuketan, eta gero manifestazioetan eta mobilizazioetan, intsumisio egun agoratzen nahi zagurainen izan zela eta horrelakoak. Orduan bai, eta gero tokatu zait asko militatzea, mugimendu intsumisoan nolabait politikara edo herri mugimenduetara batutako jendearekin, ez? Eta bai kriston arrastoa utzi duela, bai moduek, esan duzutena, eta batez ere nire atletik moduek, ez? Gero bai bizi izan dut, ondoren sortu ziren eztabaida batzuk, nola jarraitu zerbitzu militarra desagertua zegoen orduan antimilitarismoaren ildotik, batzuk borroka horiek utzi zituzten, beste batzuk jarraitu zuten, baina gure atletik edo moduei dagokionez, eta freskotasun hori, eta mugimendu zabal bat inork ez duenan, kultura politiko jakin batek bakarrik bere egiten, baizik eta guztiona dena horrelako historia bat, gauza oso baliagarriak. Intxumisuek eta talde antimilitaristek armadarik gabeko mundua aldarrikatu zenuten, behin baino gehiago, eta duzue, egun oraindik ere armada profesionala existitu egiten da. Beraz, lana esango gendun ez dela bukatu edo, ez? Bukatu zen, lorpen batzuk egon ziren, baina hor dago beste lan bat, ez? Bai, de hecho, segitzen dugu hemen, ondino lanean, edo borrokan, orain aldarrikatzen hori, nik jutuzke dut, hemen mundu honetan daugaula 11 borrokak, eta horietatik bat dela militarismoekin bukatzea, ez da? Eta nik uste dut gainera, militarismo ez dela bakarrik armada, baizik eta horren inguruan dauzen guztiak ere, haien baloriak, haien funtzionatzeko momentu, eta gero ere zer esan nahi duen militarismo, zertako erabiltzen dituzten herri boteretsuenak edo militarismoan, eta horren kontra, nik uste dut horren igual hasta lehen baino arrazo gehiago jarraitzeko lanean. Nik uste dut segitzen duela lana, gertatzen dena, orain ja ez dagoela soldaduzka, eta orduan igual ez da hainbeste jendea parte hartzen duena, baina borroka hori edo lan hori segitzen duela. Urteetan, ehunka gaztek egin zuen lana, intsumisioa, asko kartzelara joan ziren, eta hori ez, lorpena izan zen. Uste duzue gaur eguneko gizartera transmisioa izan duela, gazteei transmititu egin zaiela urte horietan gertatu zana, eta zer izan zen mugimendu hori?
Gazteena, esan bezala. Gazteenak, agian. Gazteak, ez da? Gazteak gaur egun zeo zer susmatzen dabe edo ze arraio zan insumizioa eta bar. Ba, ziurazko, galdera zabaltzen badugu da ze arraio gazteok pentsatzen dabe, egiten dabe, ez dakigu. Danetarikoa dago, ez da gaztea, ez da multzo bakarra, ez da? Bat, orduan, pentsatu, ondorotxu bat, da pentsatu danok igual pentsatu dugula edo, baina da derivada ikizko zen holan, esate baterako 15M dolakorik izan da. Pentsa behar dugu, gaur egun, ez da bakarrik, esan dugu lehenamen, zelan, ez bakarrik lorpena da zer egindan, zelan egindan, ez da? Da zelan egindan hori, ondori hori esate baterako oso argi dagoela gaur egungo mugimenduetan da gazteetan bebai erabiltzen dela. Ez da gauzak guk asmatu egin dugula, ez da pentsabez, asamblearismoa, autogestionariak izatea, tabar, konsensua da hori, ez dugu asmatu geu. Baina igual bai lortu guna da apur bat zabaltzea da beste erakundu batzuk, beste mugimendu batzuk, beste gauza barriak, horren inguruan lantzea gauzak, ez da? Da hori be, neltzako bentsat, ondorio politxa bada. Zelan egin zen, askotan aipatu izan da, baketsua, koloretsua, irudimentzua, baina plante ezberdinak egiten. Estatuak ere jartzen zituelako, ez, oztopoak, ez, eta eskenean, intxumisuek eraman zuten muturreraino euren intxumizioa, ez, horrela izan zen. Bai, baina kontuan hartu beharra dugu gure zelan hori definitzerakoan ez dugula kontzeptu negatibo bat erabiltzen. Aipatu duzun idea bat izan da, violentziari gabeko, indarkeriari gabeko estrategia bat jarraitu omen zela egia da, baina guk indarkeri ezaz hitz egiten dugunean, edo ez violentziaz hitz egiten dugunean, hori kontzeptu positibo bat da. Beraz, ez da bakarrik violentziarik ez daukan estrategia bat. Baizik eta modu positiboan lortu nahi dituzun helburuak eta horretarako erabiltzen dituzun bideak perspektiba bateratu bat izan dezaten. Hori da, ideia. Beraz, ezin duzu biterkatu, ezin duzu erreproduzitu zure jardueran, zure lorpenarekin edo lortu nahi dituzun gauza horiekin bat ez datorren balore bat eta horrek badu lotura ez bakarrik inorren kontrako violentzia ez egitearekin, baizik eta modu parte hartzailea antolatzearekin, genero kontuak kontuan hartzearekin, eta horregatik, Anderrek ondo ebatu duen moduan, horrek utzi du aztarna nabaria, nire ustez, demokraziaren kontzeptuan, partizipazioaren bitartez, demokraziaren sakontzean, lan egin nahi izan duten mugimenduetan. Ideia hori da, nire ustez, emaitzarik eman korrenetako bat. Egia da, aipatu dugun hori, plante ezberdinak egin zirela egoera muturrera eramateko? Bai, eta gainera aldatu zezagu, izan genuena izan zen gainera, zirkustantzia ezberdinetan, estrategia ezberdinak hartzeko, zabeti hildo bereti, baina adibidez hori, hasiera batean zenean, Consejos de Guerra lortu gendun horiek adibidez haien kontra jartzea, no? Eta orduan haiek aldatu zuten, eta gero azten ziren egiten beste modu batean, azkenean, usteot, lehen esan duzu, freskura hori, azkenean oso gaztea ginen, eta gainera, bageneukan esperientzia edo parte hartzen gauza horietan, baina azkenean gu geunden, izaten gendun oso freskura ona, eta nik uste dut ere hori dela, nola, azkenean, estatua jartzen zituen oztopoak, eta gu pentsatzen genuen nola supera oztopo horiek, baina berari, bueltatzen pilota eta berari mina egiten, ez da? Eta orduko uste dut hori izan zela gainera ere beste arrakasta bat, ez da? Azkenean, estatuak izik izan zuen ezekien nondik atera. Azkenean gu gero eta pilota handiagoa ginen, gero eta jende gehiago zegoen gure inguruan, azkenean hori ere sistema nola egiten genuen ere, simpatiak sortzen zituen da hori, da orduan, klaro, nik uste dut, bai, estatua saiatu zela modu bat eta bestean, oztopoa jartzen, baina azkenean ez zuen izan lortu. Eta armada profesionalizatzea uste duzuen, moztu zuela pizka bat, mugimendu horrek sortu zuen indar guztia, babes soziala nire ustetan, ez dakitu igual zuek zuzenduko didazue, sasoi hortan intsumisoek ere babes soziala handia eukizutelako, gizartearen parte handi baten babesa. Geuk esate baterako, 84 ja hasi ginen pentsatzen ja soldautza amaituta iguala. Beste gauza bat izan dela, geure estrategian
beti saiatu garela pauso bat aurretik joatea estatu aurrean, ezta? Da esate baterako, pentsatu geuro taldean, 94 edo holan, ja seginan pentsatzen, ja soldautza amaitxuta dago. Gero, tardaban beste 7 urte, ezta? Baina geure lana badakigu hause dala momentu itzala, jente pila bat, ez dakiz zer, edo nun, edo zer, gauza asko, da pilpilean, telebistan, medioetan, tabar, baina genekien hori amaitzuko zala epe bat, epe motzean, ezta? Horbe, geu pentsan gendula, gehien bat, soldautzaren kontra bakarrik ez gaurrelez, antimilitarista gutzak garelez, geure beste tresna guztiak erabili behar dugu aurreratu, ezta? Esate baterako Euskal Herrian, badukagu armagintzaren enpresa handiena, estatuan. ITP, Sener, Tabar, orduan, hori beti izan da, erronka bat, gogorra, armagintza, salatzeko, da egin dugu geure ekintzak, ITP, Sener, Tabar, hori bagenekien, da beti saiatu gara ez bakarrik ekintza moduan, baita ere geure mezuetan. Geure mezuetan beti sartzea zerraitik dagozen gastu militarrak, da horbe bai, beste ondorio itzala izan zana, gerrarik ez esate baterako, zelako manifestazioa egin duen, hori basan beste lorpen bat, nahi dut esan, existitu ibalako insumizioa, bestela esan pentsabez, hainbeste jentea, eta hainbeste eukitzea olako kultura horren aurrean, ez da. Da orduan, armadak be prestatu zan horretarako. Gau esaten genuen olako lema moduan, la insumisión acabó con la vocación militar, ez da. Baina, bueno, bere momentuan, estatuentzako izan zen momentu latzak lortzeko jentea. Da, bueno, ez garaziko emoten datuak eta hola, baina ez ebien lortzen 150 bez. Jentea betetzeko euren armada profesionala, ez da. Hori gauza aldatu dira zergatik, estatua bebai indartu zen, publizidadea, gero egoera bebai aldatu da pila bat, krisia eta bar, etorkinak, tabar. Egoera ekonomikoa. Egoera ekonomikoa, tabar. Hori momentu guztiekin, edozin aldarrikapen hartzen baduzu, dela feminismoan, ekologismoan, antimilitarismoan, badago egoera bat, non ingurua bar material eta sozial batzu ematen diren, gero badago egoera hori azaltzeko marko bat, marko logiko eta ideologiko bat. Eta gero badago mugimendu bat, edo mugimendu baten momentuko arrakasta sorterazten duen txinpartori. Txinpartori izan zen, soldadutza bat zegoela, eta orduan zegoen aldarrikapen bat desobeditzeko. Baina behartuta gainera, desobedientzia denok behartuta zeudelako, hori ere aldagai garrantzitsua da horrelako mugimenduari indarra emateko, ez? Denak behartuta zeudelako estatutik hori egitera edo obsesio, beste PSS-ak edo deitzen zirenak, ez? Ordezko zerbitzuak, ez? Analisi dinamiko bat egin beharra dago. PSS-a ipintzea, ordezko zerbitzua ipintzea, eta gu, ondo esan duzu moduan, eskuduntza militarretik zibilera pasatzea, eta horiek ziren bakoitzak marko horretan, eta gure estrategia aurrera ematearren, haiek ere inteligenteak ziren, eta saiatzen ziren mugitzen, eta holan mugitzen zen, eta gizartearen gaineko eragina batzuei eta besteok, eukin nahi genuen gure mugimendua aurrera ateatzea. Baina momentu honetan izango nuke txinpartori ez dagoela, baina badaude beste aukera asko, eta interesgarriena da momentu horretan, modu dinamiko horretan, marko logiko eta ideologiko horiek aldatzeko egin ziren ekarpenak, egin ziren insumizioaren aportazioak, hori, demokrazia sakontzea eta ez violentzia, baina zentzu sakonean. Eta desobedientziaren balioa, azken baten, obeditzen duena, agintzen duenari eusten diola. Eta horrek ematen duen botereaz jabetzea, hori da geratzen dena. Beste dozein borrokatan, beste dozein momentutan erabilia izateko. Aurrera ere begiratuko dugu, desobedientzia gaur egun nola dagoen, beste mugimendu batzuetan edo beste ekintza batzuetan, baina lehenik eta behin testigantza bat jaso nahi izan dugu, kartzelan egon zen insumesuaren testigantza, eta jarraian ikusiko dugu. Ni sartu nintzen movimiento militarista insumisoa izan baino lehenago.
Orduan, nire erabakia hartuta zegoen. Osa, alde batetik niri tokatu zitzaidan hartuta zegoen, ja. Bueno, etxean, bai, arazoak izan ditun. Nire aitak esan ez, bueno, estás loco, esakiz zer, eta, bueno, demorarekin hori aldatu zan. Ordezko zerbitzu soziala, zan, bueno, guk ikusi dugu baita zala zigor bat. Osa, hori hasieratik holan izan da, gainera, insumisoa beti egon gara holan beste sozial movimentutan, eta, bueno, beste, osea, zerbitzuetan baita. Eta ez genuen onartzen zen, hau derrigorrezko izan behar zala, eta zigorra bat zala. Osea, zuk ez dekozu hori egin behar, eta egin behar duzu zerbitzu militarra ez egiteagatik. Orduan, bueno, jende batek ikusten zuen hor irtenbide bat zegoela, baina pizkanaka hori aldatu zen. Bueno, urte batzu pasatu ziren, zeren ni insumiso izan nintzen, eta gero, bueno, urte batzu pasatu ziren, zeren lehen izan ginen prozesatuak militarren kodigo penales. Gero pasatu ginen zibilera. Hortik prozesu berri izan genuen, eta hortik ja, bueno, izan duen epaiketan ja sartu zidaten urte bateko zigorra, momentu horretan eskaini ziguten remisión condicional, hau da, aukera bat kartzelara sartzeko, baina mugimendutik erabaki genuen hori ez onartzea. Zeren hori izan maniobra bat, jende pilo bat erditik kentzeko, gainera hortik hasieratik zegoen jendea. Bai, bueno, gartzelan sartu ginen, geroz, gartzelan sartu ginen, 3. graduan, hau da, ministro kontseilu baten armatu zuten lege berri bat, zala, zuk ezin baduzu egin berriro delito berbera, sartzen zara modelo berri batzuetan hauek ziren existitzen ordu, ja ematen ziguten 3. gradua. Hau zan, guretzat egindako legea. Osa, zeren, zuk hiltzen baduzu berriro, posible da berriro hiltzea, edo lapurtzen baduzu, posible da berriro lapurtzea. Hau da, guretzat egindako legea, nahiz eta insumiso edo insumiso hitza ez jarri, baina guretzat egindako legea zen. Uko egin genuen, zeren 3. grada zen, bueno, normalean joten ginen logitera gauez. Baina azkenean guk ikusten genuen, zigorra jasotzen genuela, eta jendeak ez zuela ikusten. Zen, claro, ni goizez ibiltzen bana sorti, bai jendeak ez du ikusten ni preso nagoela. Eta gero, gartzenan, represioa jasotzen dudala, eta hori. Orduan, erabaki genuen hori apurtzea. Eta horregatik erabaki genuen uko egitea, eta erabili zen estrategia bat deitzen zala plantea. Eta guk hasi ginen, hori, uko egiten, eta kolektiboki estrategia hau erabiltzen. Batzuk uko egin genuen, eta, bueno, hau izan behar da tita baten, osea, zuk kartzelara ez basoaz, búsqueda de captura, egon barzara. Ez. Osea, nik gogoratzen naz, aurkezpen apilo bat egin genuen, eta ez deko zula orden de búsqueda de captura, zure zara, bueno, egun baten, bai, etorri zen ertzaina, eta municipala nire etxera bilatzen. Eta gero, Basauriko kartzelan egin zenuen, ez, kondena bete edo? Bai, kuriosa ni Basaurikoa naz. Eta, bueno, nik Agirre lehendakari 23 bizitzen da, normalean, eta gartzela dau kilometro bat apiko berago, baina kale berdinea. Agirre lehendakari 92an, eta ni bromaz esaten du, ez da kalea ez dut aldatu. Baina, bueno, gartzela zaudenean, gartzela zauz, mundua barrukoa da, eta ez duzu ikusten kanpokoa. Nik ikusi dudana beti, insumiso, nire esperientzia, insumiso bezala, izan da, hasieran, dinot, oso gogorra, lelokeria bada, ez dakizer, hauek estan tronaos, edo, baina, bueno, gero bai, sozialki,
sartu zen, ideia insumisioarena edo derrigorrezko zerbitzu militarra desagertu bezala, oso ondo sartu zen gizartean, eta bai, babes soziala eta politikoa baita agertu zen, ez egoen agerraldirik lan publikoki, baina, bueno, horre, bai, baziren kasu batzuk, lan, eta pozik, gainera, baldintzatu dugu gauza bat, eta lorpen bat, hor dau, eta, bueno, lorpen bat bakarrik, zeren ejerzitoak hor daude, NATOren baseak hor daude, armagintza, industriak, eta horretarako ez da murrizketarik, Ni desobedientzia zibila defendatzen dut eta defendituko dut. Baina ezberdina da, zuri tokatzen zaizunean, zeo zer egitea edo gainean, eta ezberdina da, zu ezaudenean parte. Honekin pasatzen zana, zu deituta zaudela hori egitea. Orduan, erantzun bat eman behar duzu. Joatea edo ez joatea. Orduan, bai, kondizioa edo baldintza hori desagertzen bada, baita erantzuna desagertzen da. Hori oso argi dago. Nafarroko jendea, hemendik agertu nahi dugula, zeren kriston represioa jaso zuten. Hau izan zen, beraientzat, campo de pruebas edo frogatzeko leku bat. Insumiso pilo bat egon zen gartzelan, eta pilo bat esaten dut egun insumiso baino gehiago gartzelan, eta haien erantzuna kristona izan zen. Kristona eta hirugarren graduari uko egiten, eta hor gartzelan gaina ematen. Eta goratzen naz batzu dispersatuak egon zirela. Aldaketek jakina beldurtzen gaituztela, baina onak dira eta adorea behar da. Begiratu niri, orain kirol pixka bat egiten dut, jaten dudana zaintzen dut eta kolesterolerako Kaiku-Benekol hartzen dut. Beste marka batzuk probatu ditu, baina Kaiku-Benekol bezalakorik ez dago. Kolesterolaren aurkako 125 osagai gehiago du. Eta hori niretzat oso garrantzitsua da. Nire kolesterola jetxi ahal izan badu zurerekin ere ahalko du. Kaiku-Benekol, txikia eta oso konzentratua. Bizirik gaude, Sutagar taldearen lan berria. Indarretik samurtasunerantz bidaiatzen, arnaz gabe utziko zaitu. Bizirik gaude. Ezin duzu galdu. Gaurkoan atik zetara zaioan, insumizioaren inguruan eta desobedientziaren inguruan ari gara. Testigantza bat baino jaso dugu, Luisena, Basauritarra, baina aipatu du bideoaren bukaeran esaterako mugimendu honek nolako indarra eta izan zuen Nafarroan, ez? Ere ikaragarria izan zelako. Bai, Nafarroan, bueno, batez be, mugimendua ere indartua izan zen, baina horien kontra errepresioa izan zen, hori nahiko desberdina izan zen, Bizkaian ere izan zen importantea, igual Araban baino gehiago edo, baina ez dakit, bueno, erabizituzten leku batzuk, hori, Luis Miguelek esan duen moduan, campo de prueba moduan edo, eta Nafarroan izan zen oso gogorra. Baina, klaro, Navarroa dira eta Naparrakolakoa dira, no? Errepresio baldin badago gogorra, gu gogorragoak. Eta oso polite izan zen, oso hunkigarria gainera. Beraz, lurralde bakoitzean errealitate bat bizi izan zen, ez? Nik ez nuke horren beste esango, errealitatea beti izaten dira, ezberdina, gerrialdeka, herrika, nahi duzuna. Baina, zeu zera azpimarratzekotan, nik esango nuke, nahiko hildo beretik joan ginera, ez bakarrik hemen. Euskal Herrian mobilizazio maila altuago izaten zen konparatiboki, baina Albacete batean edo Kadiz batean edo, insumizioak berez eta insumizioan atzean zeuden balorek lortu zuten mobilizazio terminotan, jendearen kontzientziazioaren terminotan, polita izan zen oso.
Aipatu dugu hasieran, ez? Lege edo arau baten aurka egiteko erabakitako praktika dela desobedientzia, molde ezberdinak ezagutu ditugu desobedientza molde ezberdinak eta egun ez dakit bizi dugun testuingurua gaitik edo desobedientzia hitza eta intsumizio hitza behin baino gehiagotan entzuten ditugu gauza batzuen inguruan. Uste duzue bizi dugun egoeran ezinbestekoak direla gaur egun ere horrelako ez dakit praktika positiboak? Zigor. Nik igual galderantziz ere planteatu daiteke, ez? Posible da gaur egungo panorama daukagunarekin obedituz, zeo zer positiboagoa, gizarte justuago batera, bidezkoago batera bideratzea? Eta guk uste dugu ezetz. Guk gure jarduna esparru zehatz batetan egiten dugu, baina bai egiten dugu irakurketa orokorrago bat, ez? Eta uste dugu gizarte eredu ez dakit berri zahar bat inposatzen ari digute, krisiaren aitzakian, eta batetik eskubide sozialik gabe usten gaituzte, osasuna, hezkuntza eta bar, beste garai batean borroka bidez lortutakoak, inork eman ez dizkigunak, eta gero bestetik aldi berean usten gaituzte eskubide zibil eta politikorik gabe, ulertuta eskubide zibil eta politikoak, gizartean eta agintarien aurrean eta bar, protestatzeko edo errealitate berriak sortzeko eta herritarrok, individualki eta kolektiboki ditugun tresnak. Eta guzti hori, beste garai batzuetan, igual ez da nabaria izan, baina gaur egun guzti hori lege bidez inposatzen ari dira. Bai eskubide sozialik gabe geratzea, bai eskubide zibil eta politikorik gabe geratzea, guztia legala da. Orduan, ikusten dugu, obedientziaren markoan, edo joku esparruan, zer geldatzen zaigu? Zuloragoaz, edo zuloan bera jarraituko dugu, ez? Ordan, alde horretatik, ez dakigu desobedientzia irten bidea den. Guk uste dugu desobedientzia urratu beharreko bidea dela. Argi duguna da, obedientziarekin, okerrera joango garela bendikan, ez? Batez ere eskubide zibil eta politikoen alde egiten duzuen lan, aurten ikusi izan ditu horren arira desobedientzia ekintza batzuk izan dutela oihartzuna, ez? Eta titular bihurtu direla komunikabide askotan, ez? Eta izan dira ekintza baketsuak gertatzen dena, ez dakit horrek gero jarraipena duen, 25 urte barru agian hemen beste saio bat egiten egongo garen, eta orduan zu etorriko zaren gonbidatu biza, ez dakit. Horrelako gauza kontatzera balitz, gaitzerri. Azteko hori bai lehen eta behin, nien herri arresien esperientzien ordezkari bezala edo, esan nahi dut, gu mugimendu bezala, egon diren esperientzia gehienetan presente nola bait, baina zorionez, zentzu horretan, ez gara izan horren arduradun, eta ni eseleak ezin da izan horren ordezkari, ez? Tokian tokiko, eta gero berriz ere moduetaragoaz, ez? Tokian tokiko jendeak erabaki duelako, Donostin, Ondarrun, Iruñan, Gasteizen egon diren esperientziak, nola esaugarrito, nola egin diren bide desobedienteak edo garatu direnak ze esaugarri eman, eta gu bai, esaten duguna da, hortik uste dugu sakondu beharra dagoela, eta sakondu beharra dugu, eta horren eztabaietan batzutan bai agertzen da intsumisioaren eredua, bi norabidetan aldi berean, ez? Intsumisioaren lorpen handietako bat, eragingarritasunari begira zela, bai, badago masa handi bat desobeditzeko prest dagoena, eta badago horri sustengoa ematen dion gizarte gehiengo bat, ez? Nola, naiz eta zuzenean desobeditu ez, edo beste mobilizazio batzuetara joaten dena, edo horri babesa adierazten diona, ez? Eta hori gurean ikusi dugu, ez? Nola, estatuaren diskurtzaren aurrean, oratzen naiz Iruñan, esaten duena, Luis Goñi, eta, estatuak, epaileak, komunikabideak, tripori, terrorista bat dela, eta nola, irudi bat, bera prentzaurreko bat ematen, milaka pertsona singuratuta, beraien gorputzarekin, ez dakitekidin, baina behintzat atxiloketa hori zailtzeko prest daudenak, eta gero ikusten zenituen gainera, eta komunikabide guzti horiek, estatuaren teoria hori guztia zabaltzen dutenak, behartuta, inguruan egon den mugimendu guztiagatik, mikrofonoa jartzera ustezko terrorista hori, eta hurrengo gunetan ikusi komunikabideak, eta oldarkorrenak ere nola terminologia aldatu behar zuten, nola, ikusten da hor, zer, indar harremana azkenean, eraldatu dela, eta hori da, jende askoren konpremesuari esker, ez bakarrik igualune ikusgarrienetan hortautenak pres poliziari aurka egiteko, hori azkenengo momentua da, baina guzti hori sostengatzen aurretik hilabetetako dinamika bat egon da,
Eta elementu eman komun horiek, nik uste dut Iruñan gertatu zirela, baina Donostin, Ondarrun, Gasteizen ere orain dela gutxi bizi izan dugu beste bat, aurretik ere bizi izan genuen ekaitzekin, eta noski iparralden, ez? Oraindik ez ginen mugimendu bezala egituratu, baina iparraldeko esperientzia zentzu horretan oso polita da. Horren inguruan esan da, parkatu. Bai, buta. Zibete batzu prestatzeko, gau esateko, 15 urte gehiago martxan ipintzeko insumizioa. Esan, azkenean ez dala bakarri borondatea da gazteak izatea eta bar. Nahiko sartzua ziren batzuk. Esain zarrak, baina, bueno. Baina nahi esan, 15 urte prestatzeko ez bakarrik estrategia zelan hortik erreza da, desobedientzia, badoz esperientziak aurrit eta bar. Baina hori martxan ipintzeko, alkar, konsensuaren bidez, proposatzeko, ze dago insumizien inguruan, laguntza taldeak, entrenamendua, eta bat, ez da gauza bakar, ala, nintzumizien egiten hasta listo, horreaz nahikoa da, ez da nahikoa, ez da pentsabez, mantentzeko horre baloreak, estrategia eta bat, behar duzu olako gauza. Orduan, esan duzu lez hori gauza, behar dela gauza bat egiteko, hau, jenteak ez da hau pentsau, hilabete batzuk aurretik pentsatzu zala, ez da, ja, 79an ja papel batean ipinitza eguan basala estrategia polit bat aurrera jotzeko. Da gero bestago esatzu bat. Naizta pentsa momentuan leleokeria basala o soruen gauza, beste batzuk edo asko pentsaten dugun aukera honak ikiko. Basan estrategia no retorno ditzen dalez, baina pentsaten genuen hain injarra eukera berez, desobedientzia eta bera, aukera honak eukiko lehi. Igual ez hainbeste, baina bueno, antzekoa, ez da? Nahi esan esala horako hain sorpresa handia. Atzitik eguan hainbeste lan eta hainbeste jenteat, hain zabal egualez, autenturpatuak, beste taldeak, talde feminista, ekologista, eta danok horren inguruan, azkenen esan, lau lelo juten dizela da eiken debela, pentsaten da bela, naizta oso zintzoik izan da oso ondo egon. Horren atzitik eguan jente pila bat da hainbeste gauza, hori gero urteetan zehar nabaritzu zen pila bat. Eta horregatik izan zen arrakastatzu, eta horren arabera izango dira edo ez arrakastatzuak gaur egun zor daitezken horrelako ekimenak, atzean, bai, mugimenduak eta mugimendu horiek indarrestatzearen sortzen diren ekimenak. Atzean analisi politiko bat egon beharra dago. Eta analisi horretan nahi ez guk egin genuen analizia, handarra izaten duen moduan, etzen bakarrik nik horrela zetitzen ez eta intuizioa ditut eta orduan aurrera, ez zaidalako gustatzen ez dakiz zer egitea edo fusil batekin ibiltzea eta orduan desobeditu egiten dutez. Egiten zen, estatuak zer behar du? Legitimazioa, zilegitasuna. Zilegitasunaren aldeko borroka horretan nik zer egin aldut, baina eta bake baloreak defendendu nahi baditut, soziade justuago baten alde zehoz egin nahi badut, eta ejerzitoaren existentzia soldatutza, hau da, injustutzat jotzen dudan egitura horretan, parte hartzen behartzen banaute, desobeditzea. Orduan, haiek zer zaitoko dira, esan ezin zara, ez dakite, ezin duzu desobeditu, kodeak esaten duelako ez dakizero legea demokratikoa da, nola desobeditu egiten duzu eta orduan, gizarteak zu esaten zenuena, gizartea zerati esaten dugu gurekin dagoela mutil zintzo batzuk gauzerako, ez. Gure desobedientzia oinarritzen baitugu gizartearen gehiengo batek elkarrenatzen dituen justizia balore batzutan. Hori lortzen bada, orduan zilegitasunaren aldeko borroka horretan irabazten joango zara. Eta hori da, kasuan analizatu eta ondo aztertu beharra dagoena. Analizi hori kenduta, bakarrik intuizioan oinarritzen zaiatzen bazara, ez duzu lortuko. Aipatu dugu desobedientzia ekintza hauek biolentziaren desagerpena ekarri izan dutela, baina askotan gatazka oso agerian uzten dute, zergaitik desobedientzian da edo zergaitik dago, zergaitik jende horrek babesten du mutiko bat Iruñan. Orduan, gatazka horiek bai jartzen ditu oso agerian, ere, ez? Olako ekintza. Hori da ideia, konfliktoak agertzea. Beste modu batean kudeatzea, eta kudeatze horretatik sortzen diren balioak eta balioiek jendeari ematen dioten buru jabetza, boterea ematen diotenean jendeari zilegitasun borroka horretan esateko bitxunik indarra dokat.
eta indar hori balioztatu egiten dut, inolako indarkeriaik ez dakarren modu baten. Eta sistemaren alde nago. Zentzu horretan, sistemaren kontrakoa zeintzu diren. Sistemaren oinarri justuak izan direnak indargabetzen ari direnak, ez da? Horregatik ez dugu zertan inolako konplejurik izan behar, ez dakit kutxengo garela edo sistemaren kontrakoak edo ez. Benetan, merezi, defendatzea merezi dituen balioen alde borrokatzen dugunak, gara. Eta horretarako gainera, modu zabalean, agerian, gure burua eskutatu barik, aurrera. Da horreaz lotuta dago, errepresioa da onartzea, errepresioa estatuaren kontra jotzeaz. Baina horretarako, desobedientzia eta ez-biolentziaren bidez, onartutzen baduzu, eta ez da gauza erreza, baina alatan intsumisioaren inguruan beste jente preste onzan da gartzelatu eta egon zinenak, alatana horretaz, Rafak esan dauenaz, lotuta dago azkenean, desobedientzia eta ez-biolentzia horren bidez, euren errepresioa euren kontra jotzeko. Ez da, bapes erreza, jente asko ez da pentsaten hau posible dela, baina intsumisioa bada eredu bat hori lortu zen. Eta kontagiosoa da. Zentzu horretan asko eta esaten du nola usteltzen ahien baloreak eta gauzak eta gizartearen egitura justuak eta horrelako borobil zorrin gurpil baten sartzen garelako, ez da? Horrelako gurpil bizoso bat, orduan gurpil birtuoso bat sortzen da. Zekago, zieran, bildurra da eta bildurrarekin egiten dute jokatu eurek, baina jendea ikusten duenean betxu, ze sakrifizio egin duen honek, baina ze lorpen polita lortu duen. Eta beste bat badago. Eta orduan sortzen da dinamika bat gizartean, horiek dira demokraziaren kontzeptuan berberean sakontzeko oso bide baliotsuak. Zabaltzen da mesua, nola zuzok igual sartzen zarenean, lehenengo momentuan igual jute zabidez ondarrura, hori, jendeatzea igual norbait, persona norbait, baina gero barruan zozenean, gero lan egiten duzunean hor barruan da, hartzen duzunean mentalitate hori. Hori gainera nik uste dut dela, hori lehen komentatzen duena, intsumisioaren lorpenik ondiena izan zen, gure mesua zabaltzeko baliogarri izan zala, ez da soldaduzkarekin bukatzea edo horreatzeain, baizik eta zabaltzen dozula, jende azkenean parte hartzen dago igual hasiera batean, soldaduzkara joan ez naizuelako, baina gero hor sartuta egonda, jazten zara konturatzen azkenean intsumisioa ez zela hori, baizik eta zela zabalagoa. Hori azkenean da, nik uste dut, eta hori gertatzen ari da ere, kasu honetan, ikusten baduzu, gero eta jende gehiago dagoela hor, orduan horregatik estatuari kristo mina egiten duzu, azkenean bera pentsatzen dago, bera konturatzen da, klaro, gauza hori geldiezina dela, ez da, hortik izan behar dela. Bai, zuek esan duzuenarekin gero, nietzako ez kontra baizik eta osagarrituz, ematen du hori, hausnarketa asko egon dela aurretik eta arrazoi asko nolabait, baina gero niretzako intsumisioarena ere nik bizi izan dudanarekin eta gero entzun dituan ez darekin, eta bi eserrei arreziena, elementu emozional, irrazionalik gabe, ez luke txingarri. Eta ez luke txingarri, azkenean, de hecho, antimilitarismoaren momentu gorena, zer da, jende guztia behartuta dagoenean joateko, soldaduzka egitera, eta ikusten duzu, eta jendea ukuko egiten dio, eta horregatik atxilotzen dute, herriarrezien momentu ikusgarrienak eta jendea gehien pizten duena, eta mobilizatzera, eta mezu horiek zabaltzeko aukera gehien ematen duena, zein da, espetxeratu behar dituztenan jendea, ez? Eta horrek balio dizu, sentimenduak eta pentsamenduak lotuta doaz, ez? Zure pentsamenduak eta arrazoiak zabaltzen, baina ere badago bestelako toke bat ematen dion zera bat, eta jende asko konpromesu batzuk hartzera bultzatzen duena, da elementu emozionala erabat, ez? Eta da ikustea, eta hori herri-arrezetan oso nabaria da, dagoen sentimendu hor borborka, ez? Eta tentsioa onerako, jende bat beste modu batean ez legokena prest, adibidez, bere burua polizia arrakatuaren aurrean jarri eta kolpatzen egiten du, ez? Egiten du, eta hori, ez? Arrazoi askoren gati, baina elementu emozional utzen gatik ere, ez? Zigorrek aipatzen zuen, beti dagoela sentimendu bat ere, ez, ekintza hoietan, baina egia da Euskal Herrian, eta azkenengo boladan ez Euskal Herrian ere, ez Gamonalen auzotarrek ere, hori ekintza desobediente bat ere izan da, ez?
hola ikusita kanpotik, baina Euskal Herrian bai bizi izan ditugu ekintza desobediente ugari, epaiketa politikoak direla eta herriarren aurkako operazio polizialak, itoitzen ekintzak, itoitzen solidarioak, ekologistak. Uste duzue bide horretan jarraituko duela gure gizarteak, olako injustizen aurrean? Nik esan nuke, bai ez, gainera kontuan hartuta distintziarako gero eta espazio gutxiago ematen delako legeetan. Ikusi besterik ez dago, kode penal berriarekin horretaz azten dena, hiritarren segurtasun legea, auziperatze kriminaleko legearekin egin nahi dutena, non orain arte kriminalizatuta ez zeuden portaera batzuk indarkeriaskoak ez ziren neurrian, ez zeuden kriminalizatuta, orain beste zeharkako bide batetik kriminalizatu nahian nabiltzate. Horregatik esango nuke, bide horretatik joatea, zuk ondo esaten zuen moduan, joaterik gabe, ez dago beste modurik, baina ez sistema apurtzearren, baizik eta sistemak zeukan zatirik onena defendatzearren. Grazioso da, eta desobedientzia eta arauak errespetatu behar dien, baina momentu honetan, non gero eta agintekeri indartsuagoa den, jendearen eskubideak, eta batez ere langileen eskubideak arautzeko erabiltzen ziren neurriak, desagertzearen alde agertzen dira, gero eta agintekeri gehiago ipini nahi duten pertsona berberek. Eskubide mailan desregulazioa eta seguritatearen atxakerekin egiten diren neurri guztiak indarrestatzea. Hazelako kontra esan, ez da? Beraz, gero eta lege gehiago apurtzeko edo kontra joateko eukiko ditugu. Zer onda, igual ez du kontako ondo, baina zentzua igual bai. Turo, hasi zana, hasi ez, baina egon zana desobedientzean, kartzelaratu egin ben, desobedientzi balako zergak edo zezeiban paga, bizita bat eiku iban Benjamin Franklin. Da juntzan gartzelara da galdetu dutzen. Da, ze arraio zauz gartzelan egiten? Da erantzuna izan zen, da ze arraio zauz zeu gartzelan barruan be. Nahi dut esan da, zentzu honetan, gauza zelan dago zen, Bilbon esate badako, astu jatzu azkunaren ordenantza, da hori, bai. Maia guztia betetze dago, estatutik gauza herri azken hausotara arte da gero eta gehiago, orduan. Ez badugu erabiltzen esate betako tresna hau, pentsatu dugu erabiltzen gauzela eta erabiliko dela, eta ez bakarrik behartuta gauzelako, tresna ona dalako. Gainera, gero gauzak pentsaten dugu gero analizian gero eta txarrago doi dezelako, kapitalismoatik estatutik badakigu gero eta enbudo gero estuagoa dalako, da horrez aurrean geure tresna, hemen danon gauzenak, desobedientzia eta erabiliko dugu, eta hoba ez. Bueno, desobedientziak ere beti eraman izan ditu kolorez berdinak, ez? Horia, laranja, ez? Morea. Zagite, agintariak daltonikoak bihurtu direzan ja azkenengo boladan. Daltonikoak ikusten dute, adibidez herritarren segurtasunaren legea hartzen duzu, eta da goitik bera, herri mugimenduak azkenengo urtetan garatu dituen protesta moduak, bai desobedienteak, bai edozein modutakoak, hartu, eta bakoitzarentzako artikulo bana, eta etorri gaitezkenentzako, eta inkluso, eta ez ditut orain epaileak hon egingo, baina inkluso epaitegietan galtzen ari ziren zenbait gauza, espikratzeekin, edo horrela, hor, ja zuzenean poliziak erabakiko du, administrazio bidez, eta esaten dute, penaletik nolabait administratibora jeisten dela, eta orduan zigor gutxiago, baina gero hartzen dituzu izunak, eta izunak larriagoak dira, penaletik joan da izango liratekenak baino, ez? Orduan, hori, gaude ataka batean, zentzu horretan, batez ere herri protesta eta bestelako gizarte bat bakoitzak, gainera bestelako gizarte bat, errotik beste gizarte bat nahi dugunentzako edo dutunentzako, baina inkluso sistema, ez dakit, sozialdemokrata bat defenditzen dutenentzako, ez? Eta hor dago, edo etxipena, otxantasuna eta obedientzia, eta hor bidea oso estua da, gero eta estuagoa, ze lehen legala zena, orain ilegala da, eta bihar ilegalago izango da,
edo desobeditu. Desobeditu, eta izan daiteke desobedientzia zibila hemen hitz egin den parametroetan, edo beste 11.000 modutan, gero gamonalen, egen da desobedientzia zibil klasikoarekin lotu daitezken gauzak, baina gero egon dira, eta bortizkeria ere egon da, eta egongo dira espresio ezberdinak, asmatu beharko dugu, guztiak entzen, eta sartzen ari dizkiguten korse guzti horiek nolabait askatzen, eta desobedientziaren igual puntu honena da, hori masiboki egiten baldin badugu, azkenan errepresio hori ez dela bideragarri eta ez dituztela aplikatzen, eta horrelakoak intsumisioarekin adidez probatu dira, beraiek egiten dituzte legedi bat hori mugatzeko, baina azkenan guztiok modu bat masiboan ez baditugu errespetatzen, azkenan ez dira bideragarriak, eta gu behintzat ez dugu uste aukerari dagoenek agintari politiko, ekonomiko eta guzti horiei zentzuz, beraiek badakite zertan ari diren, hau da, beste gauza da, eztabaidatzea hemen kalean, ezberdin pentsatzen dugunon artean, baina hor goikoak oso argi daukate zertara doazen, zer gizarte eredura, eta horien aurrean indar harremanak eraldatu eta ezinezko egin behar diegu bere proiektua gauzatzea, eta beste bat gauzatu. Bukatzen joateko, etorkizuna ere hola ikusten duzu, ezinbestean eman beharko direla horrelako mugimenduak, gizarteak taldean, holako protestak egin beharko dituela, datorrena ikusita, eta dagoena ja dagoela. Bukatzen joatzeko, Javi. Bai, nik uste dut hori dela, zigorrek komentatu dena, no? Azkenean hori da bidea, azke bestela zer itxen duzu, no? Gainera nik uste dut azkenean jendeak pentsatzen duela, zuk esan kopetu duzuna ere, sistema zer den sistema, no? Badago esaldi bat, nio no sean sistema santimi, azkenean sistema dago pertsonen kontra, da. Diruaren alde eta jendearen kontra, orduan jendeak gure erantzun bakarra da, hasiera batean desobeditzen, gero, igual beste moduz berenetan edo borroka edo, baina gutxienez lehenengoa da desobeditzea, eta horregatik nik uste dut, eta ezkerraren uste dut gero eta jende gehiago orain berriro konturatzen ari dela horretaz, no? Horregatik, olako borroka edo olako gauza bat lortzen duzunean sustrato bat jarri, horregatik igual haiek beldurtu egiten dira, no? Eta horregatik igual gamonalen kendu dute historia hori, azkenean gamonalena bestela edo segitzen badau borroka hori, azkenean ikusten dute borroka hori masiba baldin bada, zuk esaten duzuna, azkenean irabazten duzu. Orduan hori da haiek beldurra daukatena. Rafa, uste duzu gizartea pixka bat lo egon dela eta berriro ere berpizten ari dela mugimenduak... Nik zen horretan lo egon ote den. Mimetatzen dudana da, gero eta beharrezkoa izango dela, eta gero eta errealistagoa izango da, hau arrakastatu izan daitekela pentsatzea, kontuan hartzen badu alde batetik sistema ofizialak ematen duen esparrua zelan gero eta murritzuagoa da, eta bestalde batetik orain ditugu naukerak bere garaian ere ez ditzen zirenak. Teknologiak hasita edo elkarrekin harremanetan egoteko eta informazioa berehala edukitzeko eta sare sozialetan eta gauzak elkarbanatzeko informazioak eta ekimenak eta ideiak eta analiziak eta hori ondo kudeatu eginez gero, gauzak aldatu egiten dira eta arauak aldarazten dira eta horretarako beharrezkoa da, ni ustez analizi bat ondo eginda, hau ez da improvisatzen den gauza bat, hau ez da sentimentuzko gauza bat, ondo egin beharra dago analizia eta badaude aukera asko, zilegitasunaren aldeko borroka horretan orain arte referentziak izan direna, nire ustez aldatuz ari dira. Justiziaren idea beti hor egongo da eta elkarbanatu egiten dira sektore askotan oinarrizko balore batzuk. Baina aukerak handiak dira, momentu honetan. Ander, bukatzeko. Bueno, bukatzeko. Lo edo erdi lo, ez dakigu, baina hori aspalditzik entzuten gauz, orduan, egia zeteko, azken finean beti egon da jentea burrukatuen jauena, orduan pentsa behar dugu, beti egongo dela. Eta horretarako badauz tresnak, badago animoa, dana nastata, analizia, sentimentua, injarra eta alaitasuna, da pentsa behar dugu atxikiak 1000 daoz burrukatzeko, da geure tresnak, gaur bertan komentatu duguna, nahiko ona dela, eta beti egon da, da beti irako egongo da. Zigorrezak bukatzeko zerbait gehiago gehitu nahiko zenduken? Ez, gure eskuetan dagoela, inorez dela etorriko laguntzera, eta gakoa hori lan egiten dagoela, eta indar harremanak eraldatzean,
nahi dituzten egitasmo guzti horiek, ze hor goian bai dagoela erabateko kontsentsua, horiek ezinezko egiteko, ez. Ziur, Ander, Rafa eta Javi, eskerrik asko gaur Hamaika telebistan egon izanagaitik, hurrengora arte. Eta zuei, datorren astera arte, datorren eguenean berriz ere bueltan izango gaituzue, bertan Atik Zetara saioan. Ordura arte, ondo izan, agur!